Datorren geltokian, garagardo artisauaren munduan murgilduko gara, eta EHko bir egitasmoa eta kooperatiba ezagutuko ditugu. Elkarlanaren bidez garagardoari aterabideak eskaintzen dizkion egitasmoa. Hau ilargia da, hau argiaren abiaduran bidaiatzea, eta oso gizon argia. Zergatik diogun hori? Argi eta garbi esan da orain Euskaltelen argia eskaintzea erabaki dugulako. Baina ez bakarrik argiaren familiari. Guztioi! Bueno, eta argiaz gain beste gauza bat dakarkizugu. Ze gauza? Bagasa. Argi hor. Bai, energia euneko berdea eta gure lurraldean eragina duena. Argia eta gasa, Mari Tomasa. Eta ze izango da hurrengoa? Oraindik ez dakigu, baina dagoeneko pentsatzen ari gara. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Nazioarteko edabide guztien atentzio harrapatu ostean, gaur argitu dira zalantza guztiak. Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak ez du kargua utziko. 5 egun hauetan mota guztietako teoriak helarazi dituzte politologoek, baina oso gutxik hartu dute kontuan Sánchezek bestelako urratsik egin gabe jarraituko zuelako teoria. Konfiantza mozioa aipatu dute askok jarraipenari ateak zabaltzeko tresna gisa, baina azkenerako Sánchezek ez dio erreparatu aukera horri eta aparteko neurririk iragarri gabe presidentea izaten jarraituko duela esan du, naiz eta puntu eta bereiz bati buruz aritu den. Alegia Sánchezek aurrera egingo du karguan bestelako neurririk hartu gabe. He decidido seguir con más fuerza si cabe al frente de la presidencia del Gobierno de España. Esta decisión no supone un punto y seguido, es un punto y aparte, se lo garantizo. Por eso asumo ante ustedes mi compromiso de trabajar sin descanso, con firmeza y con serenidad por la regeneración pendiente de nuestra democracia y por el avance y la consolidación de derechos y de libertades. Pedro Sánchezek bere familiaren aurkako kanpainaren aurrean hartu duen erabakiaren ostean emanda EAJaren eta sozialisten arteko lehen bilera ofiziala. Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak igarota alderdiak aurrera begira jarri dira. EAJaren eta PSeren ordezkaritzek Andoni Ortuzar eta Eneko Andueza buru dituztela. Imanol Pradales lehendakari gai jeltzalearekin batera lehen bilera formala hasi dute astelehen honetan Bilbon gobernu koalizioa berrantolatzen saiatzeko. Gaur zabaldu duten oharrean nabarmendu dutenez, asmo handiko programa eta Legebiltzarraren babes zabala abiapuntu gisa hartuta, Jaurlaritza sendoa osatzea da helburua, Euskadiri egonkortasuna, ongizatea eta aurrerabidea eskaintzeko eta datozen urtetako erronka ugariei aurre egin ahal izateko. Inoizko babes txikienarekin berritu du UPNek zuzendaritza bere 13. kongresutik batuta, baina aldi berean ahuldurik atera da. Oso parte hartze txikia izan da eta militante gehienak etxean geratu dira, naiz eta alderdiak bozkatzeko hautesontziak jarri Nafarroa Zabalean. 2.358 afiliatu ditu alderdiak eta 130 parte hartu zuten atzo. Horretatik 181 eman diote aldeko botoa Kristina Ibarrolari eta hark hartu du Javier Espartzaren lekukoa alderdiko presidentetzan. Nazioartean, kalkulu txarrak egin eta erabaki politiko okerrak hartzearen adibide bilakatu da Humza Yousaf. Joan den ostegunean, Eskoziako alderdi nazionalaren eta Eskoziako alderdi berdearen arteko lankidetza akordioa bertan bera utzi zuen, horrek egonkortasun politiko erabat haustea eragin zuen, eta azkenean erabaki hartatik 4 egunera Yousafi aukera bakarra besterik ez zaio geratu, Eskoziako lehen ministro kargua uztea. Jose Mujica, Uruguaiko presidente ohiak esofagoan tumore bat duela iragarri du. 88 urteko buruzagi ezkertiarra jakinarazi du bere kasua oso konplexua dela, kimioterapia jasotzea eragozten dion gaixotasun immunologikoa duelako.
adimen artifizialaren bidez zabaltzen ari diren baliabideetan euskara sustatze aldera ari dira lanean Euskal Herriko Unibertsitateko hizkuntza teknologiako zentroko kideak eta prentsa ohar baten bidez bertako ikertzaileek jakinarazi dute hobetu egin dutela euskararentzako landutako hizkuntza eredurik handiena. Latxa aitzera eman dutenez dagoeneko gainditu egin du jatorrizko ChatGPT. Oso emaitza itxaropentsua dela nabarmendu dute euskararentzat ez ezik baliabide digital urriko gainerako hizkuntzetan ere. Kaixo eta ongi etorri arratsaldeko boletinera 7 hasita albistegiari helduko diogu 5 egunez bere geroa hausnartzeko hartutako tartearen ostean Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuak agerraldia egin du Moncloan, bertan zehaztu du ez duela utzeko kargua eta indar gehiagorekin jarraituko duela agintean. Gaurko adierazpen instituzionala ikusmin handiaren erdian heldu da agintari eta militante sozialisten elkartasun oldearen oihartzuna oraindik airean zela. He decidido seguir con más fuerza si cabe al frente de la presidencia del Gobierno de España. Esta decisión no supone un punto y seguido, es un punto y aparte, se lo garantizo. Por eso asumo ante ustedes mi compromiso de trabajar sin descanso, con firmeza y con serenidad por la regeneración pendiente de nuestra democracia y por el avance y la consolidación de derechos y de libertades. Gaur Sabinetxean beste hitzordu garrantzitsu bat egonda EAJak eta PSek Eusko Legebiltzarreko organoen eraketa zehaztu dute. Bi alderdiek nahi dute mailaratzeko bilkura eta bateraezintasunen osoko bilkura maiatzaren 23ko gauerako aurreikusitako Europako hauteskundeen kanpaina hasi baino lehen egitea. Programa sendoa dugu eta gobernu programa bat adosteko lan egingo dugu. Politika gaiekin segiz, 856 kilometro dokumentala eskainiko dugu astearte gauean 11 telebistan. Amasa Bilabonako 7 gaztek Reauko espetxetik Martuteneko espetxera egindako aldarrikapen bidaia du oinarri dokumentalak, eta hain zuzen Ainhoa Auza eta Andoa Indarraren egoera salatzeko xedez egin dute ikusentzunezkoa. Adi aurrerapenari. 856 kilometro dokumentala eskainiko dugu astearte gauean 11 telebistan. Amasa Bilabonako 7 gaztek Reauko espetxetik Martuteneko espetxera egindako aldarrikapen bidaia du oinarri dokumentalak. Uste genuen euskal preso guztik Frantziar estatun bai Lanemezanen eta Monde Marsanen zeudela, baino zegoela puntu gorri bat mapa hortan zala Reauko espetxea. Eta Reauko espetxe hortan bi euskal preso zeuden, eta haietako bat Andoa Indarra, ia gure bizilaguna esan dezakegu. Dokumentalaren egileen hitzetan, Frantziar estatuak erabiltzen zuen argudioa zen ez zegoela gertuago espetxealdi luzea zeukaten emakumeentzako espetxerik, eta egoera hori salatzea erabaki zuten.
elkartu ginen laguntalde bat, bizikletan ibiltzen ginen laguntalde bat, eta okurritu zitzaigun Reoko espetxetikan Martuteneko espetxerako bidaia bizikletaz egitea, salatzeko bai senidek, lagunek, oraindik egin behar zituzten kilometro guzti horiek. Bidaiako irudiez gain, Idoia Oza eta presoaren senidearen testigantzak tartekatzen dira dokumentalean. Dokumentalen ikusten da, gure irudiak, Reotik Martutenerako irudiak, Idoia Ozaetarekin, presoaren senidearekin morobilduta. Idoiak hitz egiten du, kokatzen du zein den handauden presoen egoera eta zer den pairatu behar dutena, bai senidek eta bai preso beraiek. Esan bezala, ikusentzunezko Hamaika Telebistan ikusi ahal izango da astearte gauean 10:00 aurrera. Nafarroan atzo mendimartxa bat egin zen Tafaia eta Kanpana sartean hasi berri den abiadura handiko trenaren azpitarteak kalteturiko eremuak ikusteko. Adi. AHTren aurkako mendimartxa eginda igandean Nafarroko erdialdean. Tafaia eta Kanpana sartean hasi berri den AHTren azpitarteak kalteturiko eremuak ikusteko mendimartxa eginda, ibilbideko hainbat lekutan izandako aurkikuntza arkeologikoei buruzko azalpenak emateko eta obra horiek gaitzasteko. Martxa goizeko 9:00 abiatu da Tafaiako Foruen plazatik. Lehenengo geldialdia Gariposan egin dute, erromatar kastelum aurkitu zuten lekuan. Hori dela eta obrak gelditu egin dituzte orain arte trazadura aldatzeko. Leku horretan indusketa lanak egin dituen arkeologia enpresak uko egin dio ikerketa prozesua azaltzeko gonbidapenari. Hurrengo geldialdia Gariñoaingo aritz monumentalaren inguruan egin dute. Jarraian, ibilaldia Santa Cecilia baselizan gelditu da. Puntu horretan AHTren trazadura oso hurbil dago, eta lanen aurretik hainbat azterketa arkeologiko egin dira. Muru arte derretako erromatar aurreko herrixkaren inguruan eta AHT arte horrek kalteturiko beste leku batzuetan bezala. Leku horretan ere antolakuntzak herrixkari eta egindako aurkikuntzei buruzko azalpenak eman ditu. Indusketa lanak egin dituen beste enpresa baten ezezkoaren ondorioz. Martxa Gariñoainen amaitu da, Murugain elkartean. Bertan martxistek indarrak berreskuratu dituzte bazkari handi baten bidez giro ezin hobean. Hurrengo hitzortua maiatzaren 11an eginen dute AHTren aurkako jardunaldian Iruñean bertan. Nafarroa da Euskal Herrian lan heriotza tasarik handiena duen herrialdea, urte hasi zenetik 8 langile hil dira eta istripuen intzidentzia tasa 311,7 istripu 100.000 langilekoa da. Egoeren aurrean neurriak hartu ditu Nafar gobernuak. Laneko arriskuen prebentzioa indartzeko ekintza eta neurri berriak aurkeztu ditu Nafarroako gobernuak. Neurri berriak igandean laneko segurtasun eta osasunaren munduko eguna dela eta aurkeztu dira. Hilabete hauetan lan istripu hildako kopuruek gora egin dute eta honek sindikatuak mobilizatzera eragin du. Gizarte ekonomia eta laneko zuzendari nagusia, Iñaki Mendiorozek, aurkeztu dituen neurri sortak hainbat arlotan jarduteko ekimen multzo bat dakar. Navarra afronta, como saben, unos altos indicadores en materia de siniestralidad laboral y accidentes de trabajo. Es por ello que creemos necesario revisar las medidas ya existentes, reforzar acciones y explorar nuevas vías de trabajo e innovadoras que nos ayuden a revertir esta situación. Prebentzio ordezkariaren figura indartzea, erakunde publikoen kanpainak sustatzea, ez behartas handiena duten sektorekin akordioak eta lankidetza hitzarmenak sustatzea, unibertsitate katedra bat garatzea, prebentzio neurriei berrikuntza aplikatzea eta initinere istripuak edo laneko jazarpena bezalako arloetan lan egitea, besteak beste hartu behar dituzten neurriak dira. Osasun sailak Lopezek azaldu duen bezala, dagoeneko jardunean dauden programa batzuk eguneratu eta zabaltzeaz gain, ekimen berriak aurkeztu ditu. Besteak beste, maiatzean, Tafaiako eremu geografikoan proiektu pilotu bat abian jartzea. Beraz, aurretik dituzten neurriei, maiatzatik aurrera berriak jarriko dituzte praktikan, Nafarroan dauden kasuak murriztearen aldera. Nafarroatik Gipuzkoara Donostia defendatuz koordinakundeak egungo hiri eredua aldatzeko eskatu du.
Donostia defendatuz elkarteak aldarrikapen jardunaldi bat antolatu du asteburuan Donostiako bulebarrean. Duela egun gutxi beste hiri eredu baten aldeko manifestu bat ezagutzera eman zuen mugimenduak eta larun baterako egitaraua antolatu zuten. Eguerditik aurrera hainbat mahai inguru, bertso emanaldi, kontzertu eta informazio puntu eskaini zituzten. Tratatuko diren gaiak hauek izango direlarik. Etxe bizitza, hiri parkeak, ondarea, turistifikazioa, harrera ekimen solidarioak, mugikortasuna. Eta egunari amaiera emateko 8etan elkarretaratze bat egin zuten Donostiako udaletxe aurrean. Mugimenduaren arabera Donostiako egungo hiri ereduak gutxiengo baten onurara bideratuta dago. Gehiengoaren bizi baldintzak baztertuta geratzen dira sektore privilegiatuenen mesedetan. Eta espekulazio, turismo eta luxuzko negozioan aldeko erabakiak hartzen ari da udal gobernua. Ondorioz koordinadorak dio hiria turistifikazio prozesu basatian sartu dela, etxe bizitza larrialdia areagotuz, bizilagunak auzoetatik kanporatuz, ondare arkitektoniko eta naturala suntsituz, berdegunak murriztuz eta merkataritza txikia galduz, hiriko sare soziokulturalari eragiten dion bitartean. Politika horren eraginak gero eta larriagoak direla uste dute eta gero eta zailagoa dela hirian bizitzea. Gure hiria gero eta bizigaitzagoa da. Alde horretatik, salatu nahi dugu Donostiarro beharrekin zerikusirik ez duten zenbait hirigintza proiektu eta eragiketa, herritarren interes orokorrari eta ahotsari kasurik egin gabe ezartzen ari direla. Afera honetan hiriko 52 elkarte eta kolektibok bat egin dute Donostia defendatu zen manifestuarekin. Mota askotako kolektiboek, auzotarrek, sindikatuek, merkatariek eta ekologistek. Hori dela eta mugimendu honek bizilagunen bizitzak erdigunen jarriko dituen hiri baten aldeko apustu irmoa egin du. Sistematikoki. Emakumeek ingurumen digitalean egiten duten lana aitortzea du helburu Gladys Sariak 4. edizioaren hautagaitzak aurkezteko epea zabaldu dute. 40 urte arteko emakumeen ibilbidea saritu eta proiekzioa sustatzeko helburuarekin abian da Gladys Sariaren 4. edizioa. Sari hau erreferente bilakatu da Euskal Ingurune digitalean lan egiten duten emakume gazteen aitortzan. Izan ere neska gazteak ibilbide teknologikoari ekitera animatza du xede, horrela Euskal erreferente berriak sortuz. Hautagaitza irabazlea gainera 4.000 euroko dirusaria jasotzen du. Olatzar Belaitzea HUko informatikako fakultateko berdintasun batzordeko kideak azaldu du sektorean emakumezko erreferente berria sortzaren garrantzia. Gladys del Estal Sariak mundu digitalean diharduten eta oso profil desberdina duten 3 emakume saritu ditu orain arte eta ondorioz 3 erreferente berri ezagutarazi dituzte gizartean. Ni ziur nago 3 horiei esker ja egongo direla neskato batzuk irudikatzen dutena bere burua etorkizunean esparru digitalean, baina behar dugu oraindikan askoze gehiago izatea, ez? Horiala aurkeztu berri den edizio honetan ahalik eta hautagaitza gehien jaso nahi dira. Ingurune digitalean lanean ari diren 40 urte arteko emakume horiek ezagutu nahi ditugu. Horretarako baldintza zeintzu diren, ingurune digitaleko edozein arlotan ari diren eta 2024an 40 urte gehien ez dituzten emakumezkoek parte hartu ahalko dute. Izena emateko epea 2024ko ekainaren 20 arte egongo da zabalik. Nork bere burua aurkez dezake sarira edo 3. batek proposa dezake hautagaia. Norbait proposatzeko nahikoa izango da hautagaiaren izena, abizenak eta harremanetarako datuak ematea eta labur azaltzea hautagaiak Gladys sarira aurkeztaren arrazoia. Kaso bakoitzan dagokion inprimakia betez aurkeztu behar da www.gladyssaria.es webgunean. Iazko edizioan baldintza guztiak betetzen zituzten 28 hautagaitza ebaluatu zituen epaimaiak, ordura arteko parte hartzerik altuena. Finean Euskal Herriko emakume informatikarien lan azpimarratu nahi da. Asteburura begira denona eta denontzako izango den mundua irudikatu dute Hernanin bizipoza jaian. Ikusi.
Bizipoza jaia ospatzen ari dira gaur Hernanin, ikusten duzen bezala jendetza bildu da Atxegindegi plazan, eta Bizipoza elkartea osatzen duten elkarteek, Hernaniko hainbat eragilerekin batera, egitaragो paroa antolatu dute. Guretzat horlako Bizipoza jai bat oso garrantzitsua da arrazoi desberdinengatik. Batetik, gure errealitatea, elkarte guztietako pertsonek bizi dugun errealitatea plazaratzeko, ezagutarazteko, gizarteratzeko, eta batez ere guztien artean ondo pasatzeko jai giroan, eta elkarrentzat egin dezakegun jai bat izan delako. Elkarteek egindako lanaz gain, Hernaniko eragileen inplikazioa eta parte hartzea ezinbestekoa izan da jaia aurrera atera izateko. Eta askotariko ekitaldiez gozatu dute egun osoan. Ez genuen bakarrik elkarteen festa bat sortu nahi, ez baizik eta herri guztiarentzat sortuako festa bat egitea. Orduan hortarako Hernaniko udalatik hasita, talde eragile desberdinak, elkarte, gizarte, kultura, kirol, eta guztiontzat, eta batez ere herritar guztiontzat. Hernaniren babesa oso oparo izan da, Hernaniko eragileak indarrazko dute, eta nabaritzen da festa hontan. Azkenean elkarte asko etorri dira festa hontara, eta oraintxe bertan holtzan ditugu, eta hori, babesa handia jaso dugula Hernaniko eragileen partetik. Elkarteak elkartzeko eta batzeko eguna izan da Bizipoza jaia, eta egunero egiten duten lana aitortu diete bertaratu direnek. Azkenean Bizipoza jaia da urtean egiten den egun bat edo astebukara bateko jaia, baino gero elkarteak eta Bizipoza bere osotasunean ere urte guztian lanean jarraituko du. Eta, karo, bere sensibilizazio saioetan, bere burua erakusten eta bere lanean urte guztian lanean ari giren elkarteak gara. Elkarte hauek urte guztian zehar egiten dute lan hau. Gaur protagonista bihurtu ditugu, baina hauek egunero dauzkate saioak, sentsibilizazio ariketak egiten dituzte, ikusgarritasuna ematen digute urte guztian zehar, eta gaur da hori eskertzeko eta aitortzeko ekitaldi bat. Denona eta denontzat izango den mundua irudikatu dute asteburuan Hernanin. Eta amets hori egia bihurtzeko lanean jarraituko dute, gaurtik aurrera ere, Bizipoza elkartea osatzen duten elkarteek. Ez dugu egokitu jaialdia denontzat izateko, baizik eta sortu da, hasieratik denona izateko. Denona eta denontzat, eta bai jaian, bai eskolan, bai gizartean oro har, lortu behar dugu, denontzat izango den eta denona den mundu bat lortza. Ospakizunekin gabiltzala, ezin aipatu gabe utzi, Nafarroaren eguna, folklorismotik haratago mugaz bi aldetako harremanak sustatzea helburu duen ekimenak jendetza bildu du aurten ere Baigorrin. Nafarroaren egunak milaka lagun bildu ditu berriz ere igande honetan Baigorrin. Goizeko lehen ordutatik eguzkia erori zen arte iraun zuen giroak, 11:00 eman zion hasiera egunari. Ordu erdik geroago, hortzadar dantza taldeak beste dantza talde batzuekin, erraldoiekin, txistulariekin eta gaiteroekin plaza bete zutelarik. Dantzez gain, eguneko ekitaldi nagusi honetan bertsoak eta irrintziak ere izan ziren. Azkenik eta animatuenek larraina dantzatzeko plaza eta jauzi batzuk hartu aurretik, basaizeako kideek ekitaldia amaitzeko prestatutako komunikatua irakurri zuten. Euskara defendatzeko beharra nabarmenduz hasi zen irakurketa. Bestalde, euskara kultura oroar eta herriak jasaten ari diren merkantilizazioa salatzeko aprobetxatu zuten ekitaldia. Horregatik gure lurrak mehatxatzen dituzten makroproiektuak ere aipatu zituzten. Erdizen kasua kasu, baita planteatzen diren etxebizitza proiektu handiak ere. Azkenik, kultura sustatzeko gune gehiago sortzeko beharra aldarrikatu zuten. Bertsoak, dantzak eta DJek eguna itxi zuten. Horrela, Baigorrik mugarik gabeko jaia ospatu zuen igande honetan, eta hainbat tokitako txikiek, gazteek eta nagusiek gozatu ahal izan zuten. Ospakizunekin jarraiki, San Prudentzio egun handia ospatu zuten atzo, milaka lagunek Gasteizen, gerturatu gaitezen festara.
Boiot topaketen asteburuan bertan, arbaso lesbianak omendu dituzte Bilbon ikusgaitasun lesbikoaren egunean, borroka feministaren funtsezko zutabe gisa omendu dituzte feministek. Humorea izango dute ardatz beste behin Leioan. Leioatoko udalak antolatuta 51 konpainiak parte hartuko dute 24. humorearen azokan. Leioako udalak prestakuntza guztiak bukatu ditu. Dena prest dago 4 egunetan zehar, antzerkiz, dantzaz eta zirkuaz gozatzeko umore azokaren edizio berri batean. Aurten 14. edizioa ospatuko duen azokak kaleko artisten 51 konpainiaren 80 emanaldi baino gehiago eskainiko ditu maiatzaren 16tik 19 bitartean. Iban Rodríguez Leioako alkateak azaldu du Umore Azoka 2024 hainbat disiplina eseniko eta ikuskizun eskaintza zabal izango dituela eta aurten ere programazioa kalitatagaitik nabarmentzen dela. Umore Azoka hitzordu berezia da. Kaleko arten industriaren garapena sustatzeko egiten dugun ekarpena. Alde batetik, kaleko artista guztien topagune gisa jardunez eta bestetik, sektoreko profesionalen arteko harremanetarako eta elkartrukerako urteroko foro gisa. Kultura jarduneko sailburu orde Andoni Iturbek ere Umore Azoka erreferente bat bilakatu dela azpimarratu nahi izan du Bizkaiko Foru Aldundiko kultura eta ekintzarloko ordezkariarekin batera. Koldo Narbaizak ere agerian utzi nahi izan du kulturak herri baten bizitzan daukan eragina. Eusko Jaurlaritzatik guretzako oso klabea da talentua bultzatzea. Eta hemen talentua badago. Beste arlo bat importantea dana da nazioartekotasuna. Euskadik badauka talentoa esportatzeko ere. Dana jaio da kalean. Eta hementxe aukeraukiko dugu, eszenatokitik kanpo, antzokitatik kanpo, auditoritatik kanpo, berriro kalera jun eta gauza diran bezala ikusi. Azkenan hori da kaleko artea. Eta aukeraukiko dugu hori hementxe Umore Azokan ikusteko. Leioatik Burgira, Almadiaren 31. edizioa ospatute Burgin larunbat honetan. Almadiaren eguna ospatu dute Burgin beste urte batez. Urtero bezala, Ezkaibaitik jaitsi dira Almadia zainak, aintzinako ofizioa esagutarazteko eta memoria lantzeko asmoz. Espero baino lehenago iritsi ziren helmugara. Almadiaren egunaren 31. edizioak Nafarrako Pirinioetan, 21. mendean tradizioak gordetzeko eta garapen bideak irekitzeko lan egiten duten ekimen kultural eta sozialen bultzada pertsonala eta ahalegin kolektiboa aintzat etsi ditu. Dena prest zegoela ikusita, Almadia zainek sokak askatu, 4 arraunak eskuetan hartu eta Ezka ibaiaren bidea jarraitu zuten. Ekitaldiak era askotako programazioa izan zuen, besteak beste, Oripean antolatzen duen elkarteari eta Pasaiako Albaola zentroan San Juan Baleontziaren berreraikuntza bultzatzen duen Xabier Agoteri urrezko almadia ematea. Ekitaldien egitaraua larunbat goizeko lehen orduan hasi zen. Hasteko Almadia museoa zen, Burgi ofizioen herria pasalekua bisitatu. Eta merkatua inauguratu elikagaien postuekin eta artisau lanbidekin eta erronkari ibarreko turismo bulegoaren estandarrekin. Hori guztia kanpaiotxekin, hainbat musika emanaldirekin, dantzekin eta garbitzaileen ofizioaren antzezpenarekin girotuta.
Almadiak iritsi ondoren, Erronkariko Gaztaren 2024ko kanpainaren aurkezpen ofiziala egin zen Horipean elkartearekin eta Xabier Agoterekin. Tradizioz, urrezko almadia jasotzen duten pertsonak edo erakundeak arduratzen dira ekitaldi horren protagonista izateaz. Udaberrian Nafarroan ospatzen den festarik jendetsuena da, milaka bisitari biltzen dituena. Heldu gara maierara, informazio gehiagorako sartu amaika.eus, atarian Suneren lau korapilo abestiarekin agurtuko zaituztegu. Arratsaldeona pasa. Ez ekin izpitirik itxaldutriki gainean